Nikane, igual bi bazuekeko nire momentu favoritutako da, etorri zineten zeure gizona Aritz eta Luken, eta uste dut zeola planeote, Luken platun geratzia, baina asko gustatu zuten ze naturalidadekin egon zan, eta inkluso ze momentu batzutan nola hastezan arrausika adibidez. Bai. Eta ez dakit, uste dut egun hortatik aurrea sekuleko kariñue dizutela zeuen familixei. Zuek nola bizi zenuten egun hori? Ai, ama, eskerrik asko inigo. Ba, kontua izan zen, guretzako zala lehenengo aldi gehola telebistala, eta umikin, ez? Eta kara, umik autismo eukita, zaieztan pentsatzea Platon nola hango zan, da gaina zuzeneko saio baten, ez? Eta orduan, aseran plana zen, sartuko nintzela nik, karrezketa ingo nula, gero Luken sartuko zala Aritzekin pixketen, da gero Julen sartuko zala bere esperientzia kontatzea, ez? Eta ez dakitzen okurri uziko, Luken ondo zehola Platon, zuko oparitutako dinosaurio horrekin jolasin, gainak horretzen ez kamarin nola itezion nola jolasten bezala, bere buru ikustezun da. Asko flipatuko zuen, ez? Esango zu, ni hemen nau, grabatzen ez eski da, horko monitoren irtetze, eta tipua izan probakiten. Bere zure dinosaurio, zuko paritutako dinosaurio hartuta hor. Eta baitzen nien da, jarraitu, lasai, eta aritzizketan, da, jarraitu, eta azkeren uste, 20 minutu pasazitula Platon behan eseita txintxo, baina bai. Bati txintxo, hori ala da. Txintxo ontzan, bai, oso txintxo. Nekane Zalbide dago gaur nerekin, atal berri hontan, eskerrik asko etortzeagatik, Nekane. Zuri gonbidatzeatik. Justu zeuge esan dezu hitze, autismue, gai hori landu nahi nun, eta nahi etzait pertsona obioiko kurritzen, gai hau lantzeko, ze bueno, Luken semiek dauke autismue, zuen familiko kasuen, baina pixket hasiratik aste aldea edo diagnostikue edo behintzat izen hori iritsi aurretik zuen bizitzara, zuek ze ikuste zenuten Lukenengan, ze pasatzen zitzaion? Luken 2 urte arte edo izan zan ume negarti bat, sensible bat, ez? Baina, bueno, esango gero nahiko normaltasunez garatu zala. Egile da, gure alaba, izan zala, neska oso ona, ume oso ona, eta orduan tokazikun komo, bat oso txintxue, eta bestia negartile. Baina, bueno, gero ja 2 urtetik aurrea hasi ginen ikusten, gauza berezik zitula, zeuzken obsesiok, igual metala txupatzeko, ez? Baina izan kompulsibu bezala, ez? Gero ideia finku bezala, aldein itezun leku guztietatik, parken geunden da junitezan, etzun itzeiten hasi zan gutxi gero lagaintzion, hasi zan atzeraka aiten bezala 2 urtetatik aurrea. Eta hor ja eskolan, ja alertak pizten hasi ziren. Eta alerta hori piztean nien, bueno, pentsatzen medikun gana jongo zinetela, eta nola iristea hitz hori zuen bizitzara? Hombre, haseran, gaina, eske, neuk psikologia ikasi nun, aurrezkuntza lan aiten nun, orduan, neuk perzibitzen nun, baina ez nun ikusi nahi, osea, nik onartu behar dut, ez nula ikusire egin nahi, eta baina bai, egia da, berezitasunak oso garbiak zirela, ez, oin astentzea pentsatzen, baina momentu hartan, neuk pertsonalki ez nituen ikusi nahi, ez, eta ikotenien, ez, ukatzen nun errealidadea. Baina egia da, gero profesionaleta jotze genuen, nola Lukenek oso joko simboliko ukidu beti, eta bai izan da espresiboa, beti esate zeguten, baina baitu joko simbolikoa dauke, eta pediatra ezberdin askota jo genuen, eta orduan batzuk esate zizuen, bai, izan lehike ukitzi ez zehoze, baina beste batzuk esate zizuen, ez, orduan bazu ez ezkoa lotzezea, ez, zuk nedezu zure umie normaltasunez garatzea, ez. Orduan, hor, aserako momentuko hiek izan ziren, pixkat, lehenengo. Bai. Ja, errealitate ukatzie, ez? Bai, esate zizuen, lasai zuek, eta etorri mendik urte betea, eta esate zen, haupaki ez da. Eta, ez, siniste zenion, da gero, egia da beste espezialista aztuna jota, esate zebela, igual bai, zehoze hau bestie, nik gaur egun kontuatzen naiz, ume asko ikusteikuela, eta seikun antzemateala, batzui ez, baina pixkat ja sakontasun maila badake nahi, edo pixkat afektago daude nahi, seikun antzemate zaie. Bueno, lehenengo da, hori, duelue, ez nahi ikustie, eta ez nahi onartzie.
nire kasu behintzetola izan zen. Ja, hori dolu prozesuena askotan entzun zaitute horri buruz hizketan, eta azalduko iguzu hobeto, zer dan dolu hori kasu honetan autismoa agertzea nien? Ba, niretzako dolu izan zen, zu amatasunetik itzeitezunin, zu nahi duzu zure seme alabak, ba, normaltasun guztikin garatzie, zoriontsu izatie, utopia badala, ez? Ez gaude gurasoak prestauta, gure umik sufritzen edo ikusteko, ez gaude prestauta. Nei. Eta onartu behar izatie, ez zuk, baizik eta zure semiek ez du leukiko, ba, berarentzako nahi dezun bizi hori, eta zailtasunez beteta ongoala, eta borroka asko inbarko gula, eta ez ditu leukiko besteanak bestela garatzeko eskubide horiek, ba, ja, dolu bat sortzeu. Dolu bat sortzeu ze ba, erabatea, proiektauta daukezun seme hori galdu ditezu. Etorkizun ideal bat imaginatu dezulako, ez? Berarentzako bai, ez uretzako, Osea, porque batzutan bai, emate udalak egoismotik, como ez dut onartu nahi, porque nik ez dena euki seme bat autismokin ez da hori. Osea, ez da hori gaina, eske neuk ez dauket bate problemaik behar berezia eusken inorraten ditzeko, beti ukidet sena zaintzarako, beti ukidet, ez da beak uki berdun bizitza ez dalako izango, ba, mereziduna edo zeinek, badakizu borrokan inbarko dula, hori badakigu danok, realidade badalako. Esan behar nizun, ze bueno, elkarrezketa aurrea guzen eran autismoa du esaten nahi gea. Baina, askotan autista da entzuten da baita ere, zein da egokiena, autismoa du pentsatzen dut, ez? Zure hautan entzuten nahi naizelako. Nik autismoa du esatet, eta nahi ala gustatzezat, eta horre badago kontroversia bat, edo badago, ez? Horre, batzuek behaien buru autista bezala ikusten dute, eta olaitzeite be, osea, badago pertsonak gai dienak behaien egoerataz, behaien anistasunetaz hitzaiteko eta autista bezala definitzeie, nahi gustatzen zait autismo duela esatea, zeren zure egoerak ez dizu iten erabateko edo bestea zaio definitzen. Osea, nik ola ulertzet, eta bueno, ola ulertze duguk, osea, ba, bueno, daukezu, ez? Da zure ezaugarri bat, baina ezaugarri horrek ez zaio definitzen, ez? Gauza asko dela horti. Hori da autista parte. Eta gero badago jende asko bere burutaz autista bezala hitzaiteela, eta bueno, nahi oso ondo irutzen, nik ez dokete inungo iritzi berezirik, baizik eta niri horrela gustatzen zaitela. Bai, askotan dela igual, bueno, nork eta nola erabiltzen duen, zer esaten duen baino, ez? Hori da, ezaugarri batzuk pertsona definitzie orokorrin, nik zer dakit. Besoea motzago balin badaukezu beso motzazea, ez dakit. Olaitzen bar deu pertsonetaz, osea, azkenin da, zure ezaugarri, eske fisikoki igual obertu ulertzea. Osea, sudur luzie daukezulako, sudur luze horrek esan dit, ez, azkenin da, como kognizioari afektatze jo ben, anistasun funtzionalak ulertzea gehiago kostatzen zagu, fisikoako betu ulertzea jo. Eta nik usteet, ezaugarri badala, eta ezaugarri horrek ez zaitula definitzen. Ezaugarri batzuk ematen dizkizu, ez, diagnostikorekin batera atoztenak, baino pertsona berezia eta bakarrazea. Eta orduan, ula ulertzat. Eta zure hitzekin, lasaiz, bueno, azkenen autismoa zuen familian Lukenek du, baino, bueno, zu guraso bezala edo pixkat urte hauetan izan dezun esperientziakin, nola ikusten du mundua autismoa duen pertsona batek? Jo, eritzizat kiston lana daula handikiteko. Zeba, tokazai danetik eta baita profesionaletan baita, Tokazizkit profesionalak oso prestauta, esperientzia hundikin, eta beste batzuk bildur puntu batekin etortzeila lehenengo aldie autismo dauken pertsona batekin lanea etortzegenik. Eta irutzezat, lagun artean edo sozietatean ere badaudela, ez dakit, aurre iritzi batzuk, batzutan nahian beteko dira, baina beste batzutan ez, adibidez, agresibidadea, ez diela pertsona maitakorrak, ez diela kariñosoak, ez zaizkiela razio soziala gustatzen, begien arteko kontaktua, begida den arteko kontaktu ez debela mantentzen, badaude hor, aurre iritzi batzuk, batzuk benetan beteko dina, baina beste batzuk ez. Lengoko arira, iguala, autismoa dauka, bai, baina pertsona berezia eta bakarra da. Orduan, bakoitzak ere bere ezaugarria dauzkate. Egile da, dauzkabela ezaugarriko abankomunak, estereotipiak, dauzkebe, azkenen energia botatzeko era bada, ez? Baulako mugimendu ez kontrolatuak eta errepikatuak, ez? Badazkebe sensibilidade bereziak, badazkebe soinua zaratarekiko intolerantziak edo ezkezak nola deitu. Tolerantzia gutxillo, sensible godie orokorrin, mina hobeto guantatze begu baino,
badake betolerantzia bat mina batzuk, beste batzuk ez da beukiko, baina Lukenen kasuna adibidez, Luken mina daukela esaten duenean, korri ospitalea, zere benetako mina dauka. Horrelako gauzak, ez? Norma sozialak ulertzeko uste egiten zaie, eta hori igual da gehiena kostatzea guna gurire ulertzea, ez? Osea, ez dugu ulertzen nola honek ez du, ez da gai horra sentuan egoteko eserita ez dakize, ez? Da beharra dauka jeikita xeri, bueno, gero normalen nahiko metodikuk izatei, bueno, lako ezaugarriek. Bitu, soinua ipatu dezula, akordatu naiz baita ere ez, gabonak aiatzen hienien adibidez, izen petarduek, izen atrakzizuek festadan. Argiek. Argiseke bai. Igual Instagramen eta Twitterren daola sartzen naiz eta askotan txakur jabe naizen aldetik. Asko bihatzizkibe, bitu, ez bota petarduek ze txakurrek sufriu jebe, eta bai, bueno, nire kasun, nire txakurrek ez du asko sufritzen, baina hori ja kasu personal bada. Baina beti akordeu izen naiz, txakurrez gain, uste bada hola beste jende asko sufritzen una petarduekin, eta adibidez, autismoa dauken pertsona batek asko sufritzeu, ez da? Bai, orokorrin bai. Gure kasu, ez. Gure Luken da, eske pioa gustatzeko martxosoa da. Martxosoa da. Osea, gustatzezako jutea festivaleta, gustatzezako musika, gustatzezko argia, gustatzezaio parrandako giroa, etzaio gustatzen kalitate txarko zarata. Adibidez, San Agustinen kontzertuk ikuste gute genin baflen horrein jartzea, ulertzetena bafle horiek leiade oso honeko diela eta zarata eta pajuek eta asko oso ondo entzuteiela eta orduan gusta daitezako hori sentitzie, baina adibidez eskolako altaboz, betiko altaboz horiek badazkebe olako zarata, hola, ez fin horiek guk ez ditugula perzibitzen, baina beak oso ondo perzibitzen juro eta enbazoite jo adibidez. Bai, da, horretik esaten sensibilidadena ez da bakarrik altu o baju, baizik eta kalidadea ere, baita gure Lukaren kasu. Honen ari reflexioa botako izut, oin dela ezain beste iritsi nintzena dana. Zer sentitzen duen autismo dauken, porque autismo jaiotzez dala ja, asumitze deu ja, zientziak ala dio, osea, leheno pentsatzen da, agian garatu itezala, baina, bueno, nahiko sinistu, nahiko demostrauta dago, zientziak beriz ala dio, jaiotzez dala, eta ez dala sendatzen, ez? Orduan, zer sentitzoteun, autismo dauken ume jaio berri batek, porque, claro, hainbesteko sensibilidade dazkebe, azalan, osea, ni kontuatzen ez dukenek hainbeste negarri itezula, eta pentsatzet, claro, eske, bodi genetiktak molesta ingo zio, pardelak molesta ingo zio, zaratak molesta ingo zio, presio aldaketak molesta ingo zio, udetan sartzi ude berotan, osea, danak molesta itazion, aldaketa guztiek, aro, are zaun tripa barrun, bere mundu neon gozan, bere gauzak molestako zioen, seguru aski ez, amak itezitxunako, ez? Porque egia da tripa barrune asko moitzezan ume bazala, ez? Baina jaiotze, osea, erreflexio horta iritsi naiz urteekin, ez? Osea, ze importante dan agian olako gauza pasatzen jaio berri baten, komentatzea, ez? Igual pediatraio eta ez igual autismo eukiko dulako edo, ez? Baizik eta badaudelako igual gauza estimulo txiki horiek asko molestatze joena ume jaio berri batzui eta ez dituguna kontutan ukitzen normaltzatatze du, ez? Pijamita jartze jo eta besti jartze jo eta iruditzezaku, ez? Sigitan sartzen nun, ikorrezen ez duken, sigitan ez, jaio berritan, titia lo hartzezun, sartzen nun bere kapazun, ondo, astensoren sartzen nun, geisten nun, klau, presio hori molesta ingo zion, bueno, nehar batzuk ite zituen dani, baina ume hori, ze, klau, astensoren sartzea eta bagian ezkia konturatzen, baina zu sensibilidari hori balin badaukezu, zure belarrietan jaio zenetik, holako detaile txiki sentitzeko. Ja, pentsa. Zenbat urtekin iritsi izan, diagnostikua? Gurin 7 bat urtekin, oin lehenotik, osea, 7 urtekin iritsi izan, ja diagnostiko horren bila junginelako, ez? Osea, bai. Neuke eta, bueno, guk sinisten genulako guraso bezala, pertsona ezagutu imar dela, umi ezagutu imar dela, hezkuntza sistemak jarri behar dizkiola, behar dituen laguntzak, behar dituen errekurtsoak, pertsona ume danetik, ez diagnostiko batetik, ez? Badago hor segregatzeko tendentzi bat oraindik hezkuntza sisteman, ez? Laguntzai eta zitzaite deunin, edo umien beharra erantzuteko eta orduan, neuri asko kostatzen ziten bat nire duelue, eta 2 erreza jartzi bezala. Esan ez, nik diagnostiko emate izuet, eta bain zein barra zuten. Bere gelatik eta barra zuten, no eman barra zuten, zein barra, ze pasa barra. Osa, irutze ziten borrokatu bar genula seratik, luken bezala ezautzeatik, eta ez, hori ez, ezaugarri bateatik
mugatzeatik. Beldur eta kezka hoxiek eukite, nolako egunerakotasuna izen du diagnostiku iritsi zanetik gaur egun arte? Bai eskolan, bai kalien, zer moduz moldau da? Bueno, zoritxarrez, iruditzezat oindik aniztasun funtzionala, ezgaitasune, osasun mentala, bizitza hontan esfortzu gehiago in behar deunok gure kognizioa moldatzeko sozialek eskatzen digun exigentzita. Oindikene asko gaudela gure herriaren borondate onaren edo profesional honen borondatearen menpe. Eta ez dakit espliko nezen ondo. Esan nahi etena... Bakit non dizuzen, bai? Bai ez? Bai. Zoritxarrez, ez daude legez, ez daude administraziotik ezarrita pertsona danak dignidade berdinekin bere osotasunen bere nahietatik garatzeko behar dituen errekurtsoak martxan. Eta hori da oinarrizko behar bat asetzen hasi behar deula desde ja. Orduan, lukenen garapena izan da ona, oso ona, eredugarri, baino handi batean bere inguruan eduki dituen profesional ala izan dielako, zure ama barne. Ustako zako, hau entzutia. Eskala da, zure ama eta lukenen inguruan ibilidan ekipoa beti, osea, beti mila esker beraiei, eta gero eduki dituen ekipoak, baina zoritxarrez, beraiek ondo egitea nahi zutelako, beraien borondatea hori zalako, errekurtsoak eduki dituztenak. Eta hala ere, errekurtso gutxiekin ere, ez nahikoekin ere, aurrera egin dute. Eta hezkuntza sistemak ere, guri pertsonalki oso ondo erantzun digu, ez gehala guraso erretxak izan, lehenengo proposamenakin inoiz konformatu ez ganoitakoak izan geha, eta ustet eman deun lata, entre comillas, ikusten hauzu, emateko gure lukenen garapen digno baten alde borrokan, oso ondo tratatuak izan gehala, entzunak, eta esan barret, errespetuz. Naiz eta oindiken ere, goitik dauden eskaloietatik behar dien errekurtsoak ez diriste. Eta sozialki berdina. Sozialki garapena ona izan da, eta luken herrien bat gehiago da, onartuta dau, danak ezautzen deuzte, danok asoite jo ben, baten bakarrik ikusten bau zeitun aztea gurasoi behi da, zaitua dau, ez? Baina baita da, herriak edo baiarak dauken borondate honagatik. Esan nahi dut, ez daude zerbitzuak oraindik garatuta, behar bereziak eozein anbitotan, Bai. Eozein anbitotan, ez bakarrik aniztasun funtzional edo ez gaitasunan inguruan baizik eta inklusioa oraindik da utopia bat, zeren ikustet implantauta hon bartziela legez, pertsona batzuk herri guztietan hori bermatuko dutenak. Esan nahi dut, aktibidadeak egingo dituztenak, adin guztietako, danok batea, ez dut esan nahi segregazioarekin ez, eren bai sortzen ditugu horrelako taldetxoak ez, danak isilik egoteko, baino ez dia talde inklusiboak, segregazioa da, osea, beraien artean elkartzeko aukera ematen zaie, baina ez dauke aukeratzeko aukera, zeinekin erlazionatu, zeinekin irten, hor mugapioa daude oraindik. Ez igual askotan aurre iritzi bat dagoela, egoera berdinien daudenez, ondo emango ie. Hau gurpildun aurkixe dabilen lagun batekin esaten nuen. Beti aurkezte izkiotela, gurpildun aurkin dauden beste lagun batzuk, eta abitu, hola ja, lagunekin izen altzatet, eta zeba, eta gilipoias bat irutzu da zaitze. Exactamente. Osea, nik beti esatet. Lukeni gaine pasatzen zaiona da, oso konstiente da, ez? Beak dauken egoera eta ez? Eta ispilu bezala ite autismoaken pertsona batzuk, osea, bere antza handia dakemena, batzuekin oso ondo konektatzeu, baino beste batzuekin, lukeni gustantzako bera adineko mutil neskekin ibiltzie, eta katxondeon ibiltzie, hori gustantzako. Oindik utopia bada hori, porque gero zaintza bat behar du lukenek, orduan baita ere kontutan euki behar dugu, osea, gure realistak izan behar dugu, ez? Osea, lukenek, zintasun handia dauka, eta hori ere onartu inbar da, ezin dugu ez da pentsatzen ez, realistak izan behar dugu. Baina ni gustatzez dako, osea, ardera ez ez dara la martxa, osea, bere inguruko da nahi gustatzez dakoena, eta hola da.
Eta hori, realitate hori hor dau, eta ez dau nahiko babestuta errealitate hori, nire ustez. Gaur egun, bueno, behintzat elkarrizketa hau grabatzen ari gen momentun, zenbat urte dauzke beak? 17. 17. 17 urte dauzke. Pentsa bera dineko nola da biltzen. Eta beha hondik gurasokin pasiran. Ondo daula, guraso martxosoa baita, eta jumerdan leku guztietara, eta hor gabiltz berriz festivaleros, eta 18 urtekeko genitu bezala, baina nekaitezea. Claro. Neketsua da. Bai. Esan dezuna, ez? 17 urteko pertsona bat ja dago momentu oso klabe baten, ze hasi berko pentsatzen lanbide baten, zer ikasi hortako, bea fase hortan dago. Bai, lortu genuen berritze eguneko profesionalaikin batea, luken jarraitzea ibilbidea pixkat bere adinekukin da batxia jutea, osea dau zigela baten dala pixkat lamunduratzeako edo masi urtatatik aurrea, ez DBH bukatzen danin, hor bai aukerak eta zukin bar dituzu, ez? Eta oraindik oso mugatua da, eta bueno, horri beste borroka bada. Bueno, juten da ordu batzu batxia, bere lagunekin egotea, eta eskerrak horri, ze bea oso pozik jutea. Beitu, aurreko ostegunean egon ginen gautenako hitzaldi batean, eta sentitu nuen arrazoia eman zidala bertako ponenteak, beak ez daki, baina ni hola sentitu nuen gure borroka beti izan dalako bere berdinekin ibili behar duela. Bere garapena horrela izan bartzuela, ez? Bai berea eta bai beste pertsona guztiena. Eta ponente honi dala baita handara bat urte asko azkena, eta asko ikusi duna esan zuen. Autismo dakeen pertsonak jun behar die beti bere adinekoekin batea. Zeba hori da, inklusioa jorratzeko eraik errexena, porque danak ezautuko debe, ja ez dakuzu esplikatu barek, lukeren adineko ez diezu esan ber, ez dezu sensibilizazio saio bat inber orokorrin, zeba, bakizu, baiek ezautzepe inorro ino beto, 16 urte pasaitu elkarrekin, 14, ez, 2 urtetatik. Eta pentsatu nuen eske egia da, hor egon bardia, eta autismoa bezala, beste dozein egoera ezberdinotan dagoena, zaurgarriagoan dauden pertsonak, eskubidez. Kapitulo bat zuen histori zuen, nei, bihotza asko ukitzeit. Eta da ikaskirol krosan egunek. Konta iguzuzuk, nola izen zan, nola gogoratzen zu hori? Emozionat dira naiz, Nude bai, bizkat. Bai. Orduan, diagnostikoa hartu berritan, da, klaro, ja, publiko iteko, ondikene faltatzitza egun, gure dolun geunden, eta baino, eritsi zan ikaskirol korsa apuntatzeko momentua, ez? Ez dakin antzat, hemen asko jen eskolartien, ekainien, beti antolatzean kros bat. Hori da, adin desberdinetakuk. Azpeiti askoiti etortzea, ez du arra baita, hori hiru herrietako jendi juntatzeala. Eta, karo da, eskaparate edo, ez, lakus lehio oso potentea, ez? Horri irtetzie gure alabak, ez daukela aniztasun funtzionali gaizki pasatzezun, orduan, bada pixkat esponitzie umi, ez? Gure duda hondiena zan, ze puntu arte esponio har genuen. Ez geunden seguru, zein bar genuen, nola tratatu bar genuen gai hau. Gaur egun, dana da, ez dakit, erakustea, eta dana da, bizigia oso kanpoa begira, ez? Eta guk ez genekin oso ondo hau nola hain. Ze zate deu, naturaltasun guztiekin umi erakuste deu, hau dauke, beak zer nahiko un, beak ezin digu, protegi ben bardezu, baina era beren, ez baren badezu erakusten, hortxe daukezu, ez? Zure etxean pixkatez, babestuta, ez? Eta, aukerek izan egon, orduan zuken laguntzaiei osun, eta gimnasiako Mikel, eta txarro zaun, eta, apuntain dugu. Eta ni baina nola, baina ze, baina, nekane, behitu, ja patioan, aia entrenatzen, Mikel aida behakin. Mikelek esan du behar irten gula behakin, eta listo, jazta, baietz. Irakasliek apuntau zede. Ezken un dilema ikeuki zeba. Eta, izan zan egun bat, akorratzen naiz, Alba 2 urte gehiago bakarri dauzke luken baino. 3 kinta baino 2 urte, eta klaro, arentzakore, zan, nahi ez dakize, eta,
han juntau ginen metan, gaina gu, lehenengo aldi ezan ez genuna ezerta ematen geuk. Osea, batek hartzezula, eta, ez, Josune Antzaon bere zai, azala bere laguntzaia, eta Mikel Gimnasiako bat azkargo ingozanak, bueno, claro, estentzun, iritsi zan azkena, eta kon diferencia. Bueno, nire azkena iristen nintzen, eta bueno, ez daukat aniztasun funtzionalik, o diagnostikoik ez bintzen. Ez dauket zer ikusik. Hori beste gai bada, Hori beste gai bada, bai. Diagnostikun gaie, bueno, eta hori gu nehar baten alba, eta bere lagunek ikusten dituen alba nehar baten, eta, bueno, guretzako oso emozionata izan zen, karo, jendeak egian ez zuen ulertzen, zati jendeak etzekin autismo zeukela. Gara, ikustezan ume bat bere xile, laguntzaiekin zijula, orduan, batzuk hasiko ziren zeuze pentsatzen, hori izan zen lehenengo urtea. Eta, bueno, bagindu zen etxeak agero, eta otxala jatea horrez, krosata gero hor gero txala hotea. Bai, o bazkaltzea gute zinen, urasukin, edo, bai, bintzat. Eta, bidin hor kaletik gindu zela, ari zanin eharrez, txospolo, talde batetik arro, bestetik, ez dakit, no esplikau triste, bestetik, bueno, ez dakit, izan zan lehenengo aldie, que salimos del armario. Eta ordu, zurrumbilla hundixe. Bai, zurrumbilla hundixe, bai. Eta, gindu zen, nik ustet, koinziditzeula baita, itebela hor BM-ko urteroko ez dakizen olako sozioen arteko ez dakizen. Bueno, bai. Bai, koinzidite urtero. Eta, karo. Baki zertaz izan. Bai, orduan gindu zen nik ustet Lukenen zaintzaien niebesena arekin zoze hartzeko. Eta orduan, niebesen bila. Eta horrea gindu zela, andra bate gaina zaune, Ioba, Lukenen adineku ezukena, esan zion beste batien. Ikuste aldezu, eske autismo dauke horrek, da hor irten du gaur, zean korosin, da ez dakize. Eta jonginen etxea, txopolo, eta aritzek esan zuen jo, bani bauket beharra, zeo zeidazteko nien ingurun, zeba irten itet nekan, zuri zeru itzazazu. Da nik esan nien, nina años luz de escribir nada, baino zuk sentitzen bazu beharra semeatik idatzi behar dezula zehoze, eta idatzi zuen basixatzeneko artikuloare, eta ari izan zan jakalea irten, lehenengo aldean ikustet marea urdinen lehenengo urratxa hori izan zala. Jakalea irtetzen zenun, da mundu guzti etortzi zitzaizun, kostait ezan kalea irtetzea, ze badana, ona zan, baina netzako gobaita gorra zan, ze ja onarpena zan, ez zaun bueltat, hola, zure errealidadea mendik aurrea, hau izango ez? Eta artikulu hori oso polikia. Artikulu dago gaina oso ondo idatzik, ja? Zorionak emartzaizki baritzi, porque benetan barrutik idatzitako aitatasunetik eta maitasunetik idatzitako artikulu oso polikia. Bai, nik nahazu neure, lehen personak no kontatzeatik, oso goguen dauket, irudixe, Luken azken aiatzen. Empatizatzen un asko, esan, abitu, ni naiz. Ez, gaur egun gaztiek esate ben hau asko, soy jo literal, era jo literal. Baino, bazeon zoze, esaten una, hemen zozea ondixe gertatzen nahi da. Energia diferente bazeon. Energi oso diferente izeon. Bai, bazeon. Eta, gero ja pasatzen utzi nun, eta jazta, handik egun batzuta artikulu hori publikatzean nien, eta irakurtzetan nien, esaten nun, wow. Gaina ze zuzen... Oso zuzen. Ez do bat emakilaute, ez dauke purpurina hori askotan jarri nahi izatezakona gai hauei, zan, nire semiek autismo dauke. Bai. Eta jazta, eta esan nun, wow. Etzan erreza izango klik ematia, ez? Masiatzen bialitutako e-mail horri edo mezu horri. Ez dakit, aritzentzako erresa izan zan, edo ez. Dakitena da, lasaitu hartu zula. Ni pentsatzet, onartu ingenula, kostain zitzaigula pilo bat, maitasunetik, inoiz ez berekoitasunetik, hori oso garbi okin nahi dut, gurasoek, oso utzi nahi dut ez, gurasoek duelo batite deunin beti da umeatik, inoiz ez da zureatik, zu zehose galtzezu, baina horri sekiune bat aiozu bueltie, hor balin badaukezu. Zanet, da maitasunetik, eta maitasunetik, behai, rekonozimendu eman zion atiek. Eta, hori, nik usteet, netzako inden goza, indun, bere hitzek eta bere bihotza dago hor, gauze politienetako izan dela. Zune, espero zenuten? Jo, ez.
Ez, horregatik esaten dut leno, pertsona hauen garapena daula bizidien lekun, bizidien bizilagunen borondatea onaren edo ez onaren baitan. Eta hemen kalitatezko pertsona gehala iruditzen zait orokorrean, egongo da badanetik, ez? Eta no dauzkagu gure esperientziak, baino orokorrean herri bat gea. Eta komunidade sentsazio sentimentu hori badago. Batzuk gehiago biziko da, beste batzuk gutxio. Baino nik ezagutzen ez duen jendea, tortze zitzaidan, gainean ez naiz hemengo, orduan nire entornu ere askoz mugau zan, eta tortze zitzaidan jendea, eta nik gero aritzi jo, hau etorri zait, ez dakiz zein dan, da gero kalean ikusten da, hau esan zina, hau bestie, eta on jadanak kolokauta dauzket bere lekun. Kien eskinea. Neski. Baina bait, holaxe biltzen nintzen, ez? Erabat galduta, orain behitu jende pilo bat ez dautzet, baina garai hartan, hori, ez. Horra, ipau dezu indala gutxi gaina. Egun hori izen zala, ikaskidol kroseko egun hori izen zala pixket, marea gurdinan, astapena edo, gaina hasieran ekimen bat izen zan, ez? Konta iguzuz egiten zan ekimen hori. Aritzek, sentitzezun semeatik zeu zein barzula, ez? Ikustezun, ez geudela bate prestaute, soziade bezala, lagunarte bezala, eta semiei beak zeuze zortziola bezala. Eta amets batzun, eta zan Euskadiko kosta igerien itie, Euskadiko kosta ez Gipuzkoako kosta barkau, igerien itie autismon alde. Eta orduan, hola komentazion bere beste lagun bat, eta hori inen bardeo, ez dakiz eta. Bueno, hola hasi zan, baino hasi zan artikulo horren eukizun erantzunkizunatik bezala, ez? Esan ez bezala, igual bain arte pentsau deu, autismo hitza ja lukerengan jartzen genunin, mundu bat itxiko zikula, eta eske mundu bat irikizikun. Kontrakoe pasau zan. Eta orduan, hor hasi zan, pixkat marea urdineko lehenengo txiki hoiek, hasi zan. Gero ekimena elkarte bilakatu zan, Hori da. eta okerrezpanao, zuzendu ala baldima, autismo ez gain, beste aniztasun funtzional desberdinek elkartzeia, zeintzuk zien beharrak ikustezen ituztenak zuek, bai famili bezala eta bai elkarte bezala? Beharrak zien, zu 2 urte arte, zure semeak 2 urte, gure kasuan semea, zituen bitartean, parke jute zinen, parkean jolaste zinen, gero, aste ziren estraeskolarrak edo eskola kanpoko ekintzak, esketza honezer. Gu jute ginen lukenekin pasira, alba jute zan bere ekintza ezberdin eta, baina, klaro, ja behar dezu laguntza bat, diagnostikokin o diagnostiko gabe, egoten ez dakien pertsona bat, esan nahet, hau gertaleikela, zuk esatezun bezala azkena iriste zinela, eta identifikatuta sentitze zinela, baita ere, ezaguarri ezberdina dauzken pertsonei, moldaketak behar ditugu, ezin dugu sortu mundu bat bakarrik ondo funtzionatzen jendentzat, eske ez da reala. 100% ja, estadistikoki, anistazun funtzional badauke, orduan, behar bereziren bat, orduan, ez da reala. Eta ikuste genuen, hori etzeola kirola, etzeola musika eskolaik, etzeola sensibilizazioa behartzala, piktograma behartziela, etzebela itzeiten, hizkuntza hori, danak genbiltzela gure seme-alabakin, bakoitze gure aldetik, bakarrik, sobreviviendo, ez genuken estruktura bat, gure seme-alabak bestek bestela gauza egiteko. Etzan, estrukturaik. Elkartasun beharra baita igual. Elkartasun beharra, sensibilizazioa, inklusioa, ni hemen nago, baina beste guztia bezala gauza berdinak iteko gogoa dauket. Eta ez zaie usten aukeratzen askotan. Eta hori oraindik nik esan barratoin berri bere duelo batean nagoela. Beste duelo baten nago. Eta da, luken handitu inda, eta iska decepzionauta ere nago, ostra jarretze du bakarrik egoten. Eta ez da borondate faltagatik, lehen esan, eta ez da herriaren borondate faltagatik, ez da gutxioik ere. Da, administraziotik, oendik lan asko inbardalako. Eta hezkuntza mailan baita, oendik ez zindebe aukeratu. Ezketzai ez da galdetzen, bide bat markatzea, eta bide hortatik sartzeie adimatetik aurrea, eta eske, hola ezin du inorrek pertsone realizau bat izen, zeban, eske, getanok aukera udeu, batzutan gaizki, desaukera bindeu, utzin ditu gauzek,
baina eske hauek emateikeu hor bide batetik, eta bide hori jarraitu behar dabe, aukera gutxi dazke be. Eta orduan, oin beste duelo baten nago, 17 urte dauzke, ikustet bere adineko jendie ja batxi bat bukauta, batxi bira jungoie, unibertsiade jungoie laste, ikustet jut irtetzen, eta ikustet duken da, ostra, lanpilo bat indeu, baino, ostra, oindikene, faltazaku. Eta oin nau beste duelo baten. Beste erabatekue, baino beste duelo baten. Bai? Beste pena batekin. Urrungo galderia irakurtzen egin nintzen hemen aluen txibatuen, eta esateu, ze helburu lortu dituzue, zeintzuk gehatze zaizkizue lortzeko. Zeintzuk geratzen lortzeko nahiko nabarmen ikusiet, Bai. elkarrizketan zihar, baina zeintzuk lortu diela esango zenuke? Rekonozimentu hasteko. Ikustete danok daukeula gaitasune gauza asko iteko, gauza ezberdin asko iteko, eta danok dauzkeula ez gaitasunek beste gauza asko ez iteko. Danok dauke baniztasun funtzionala gure bizitzan momentu baten, eta uste hori ulertu dala, bintzat gure ingurun, eta uste sensibilizazioa lortu dala, lortu da kirolan parte hartzea, kirole egokitua, duatroiea, lortu da bat gehiago izatea beti, zer gauza herrietan, bai azpeite, bai askoitin, urretxu herri ezberdinetan antolatzen dien ekintza ezberdinetan beti hor gaute, beti gurekin akordatzeie, proposamenak, hobekuntzak inbardienen herri mailan beti gurekin akordatzeie, eskolatan ere baita, orduan ustet hori ja pauso handia dela. Eta gero baita lortu da, ekimenak guratxoetatik aparte ez dien pertsonetatik sortzea. Eta hori da helburua da gu ez existitzea, zeren ezin da mantendu lagun arte bat, nun beharren defentza edo beharren, eskazak nola esplikau, beharrak detektatzen beti guraso dien, o familie dien. Horla funtzionatzeu, ez ez zautzen elkarte bat, gurasok sortutako aztanik. Eta orduan gure lana da, eskeni baino hor nau, kokauta ez, berrantolatzen ere pentsamentua. Benetan gurason lana da, gure umeak hazi ezi alde uno ben, ez? Eta aparte borroka guztia egitea, hain batean izango da. Baina beste hain batean, agian, pentsamentu klasikoa da. Igual pentsamentuari eman batzaio modernidade puntu bat eta beste pentsamentu batzuetara jo, ez? Beste gauza bate akorrau zeitena oin, atzo irakurri nun, atzo gaur grabatzen egin momentun martxoako itabi da. Eta justu batzo irakurri nun artikulu bat, Bella Ramsey aktoria? Bai. Bueno, ontsa bertan The Last of Usen bigarren temporadi estrenatzekotan, elkarrizketa hau grabatzen egin bilertien, eta kontatzezun, hasi zanien The Last of Us grabatzen, ez zula bere burue ondo ikusten, edo ez zala ondo sentitzen, sozialki muga asko ikusten zizkiola bere buruei, eta, medikuta juten hasi zala, psikologota ere bai, eta bere hitzek traduzitzen egin naiz, zuzendu behozi momentutan esamoldi ez bada egokixe, baina bukaudu publikoki esaten, espektro autistan barruen daula behar ere. Bai, hori guraso askoi pasatzen zain gauza da. Osea, zenbat pertsona daude gure inguruan, eta ez dakit, adin badaukegun, zu gaztezea, baina gu adin badaukeu, eta beti egon da gure inguruan pertsona batzuk, estremo eta jotzebenak, ez? Osea, normalidadez, edo gai izan dienak bere kognizioa, eta kognizioa igual definioen got, porque bete asko itzaitea kognizioetaz, baina kognizioa da, gizakiten gaituna. Kognizioa da mundun kokatzen gaituna. Kognizioa da gure garunak iteun lan bat mundura egokitzeko. Osea, hori da bere izten gaituna, ez, razonamentu esatea, baina ez da razonamentua kognizioa da horretik edo deniztasun funtzional batzuk kognitibuk, ez? Diena kognizioa ez duenak behar bezala moldatzen, o ez dena moldatzen kanpoko eskaerata, ez? Esango genuke hola, grosso modo, batemateko igual esango ditela, honek, definizio manduna, baina, grosso modo. Zeuritzetan. Hori da. Orduan, kognizioak balin badaukezu, espektro autistan barrun balin bazaude, baina kognitiboki ezain afektaute, osa zure kognizioak gai balin bada hizkuntza garatzeko, gai balin bada pixkat zure berezitasunekin, baina zure lagunekin, más o menos normaltasunekin moldatzeko, igual, pertsona pibatongo inoiz diagnostiko jaso ez da benak. Claro. Ze,
ez, berezie da, baino moldau da. Eta horiek izango ziren, hau da piramide bat bezala, ez, hauek izango ziren pixkat leno Aspergerrak esan zioenak oin da, como de alto funcionamiento, edo ez, pixket, normalen pertsona azkarrak izateie, pixkat garune konpentsatzen du beti, ez, errun, pues, lo que tienen de más, logo, pixkat bestalde batetik entzaizu, ez, garuna hola da, hola funtzionatzeu, ez, eta horiek daude, gu daukagu lagun batzuk, dakebe seme bat luken bezalako xegulibuela fizikukitan, baina txinito da. Mendiala da. Eta ama dauke txinatarra eta atxe holandesa. Eta holaxe ezautu ginen, opor batzutan, biek pasatu ziren horrela, eta izan zen. Iritsi ginen, ordu berdinan, apartamentura, eta izan zen aparkatu ondoan, eta biak irten zeben kotxetik, eta, favorez, osea, eta... Multibertsoa, ez, asko entzuten da hori. Bai, eta bakoitzak gure bide hartu genuen, da piztina junginin, atxiek galdeuzionez, gure aritziz galdeuzion. Jo, harka hori esken ere, Andrik esate duzuen semi inglesez. Jo, guren iguala daukela, eta jo, gurik autismo dauketa zuenak, eta bai, segur iguala esan dugu. Bueno, orduzkeoz, erlazioa mantentzen dugu, eta aitak kontauzun, bea azkenin, semie atxe baina afekzio handio dauk, ez dauzke igual kogniziuk gaitasunek atxe dauzkenak, baina junintzala, ez, Holandan, da, santzen, nahi behitu jazue favorez, iruitzezat, esken nire, eta, lehengoko Aspergerrak edo, tipu eta zentzun lasaitu bat hartu zula, porque bizitza guztin, kriston xele horre sentidu zala, eta, hola behintzet ja bere buru, eta badaude guraso desente, badau hor, lagin bat, nun gurasok, igual, afekzio maila ezberdinekin, ez dakit afekzio hitzere zuzena dan, baina, ulertzea, ez, autismo 3 maila dauzke, maila bat sakon odienak, eta nik uste danok errez identifikatzea ditugunak, gero erdi mailan enguzien, kenen antzeko ezaguarri dazkebenak, eta hor barrunei, bakoitze ezberdine, baina, Mundu bat dala bakoitze ez. Hau da DSM bostan hori biltzea, diagnostikoiteko, eta hori da, sailkapen hori. Eta gero bango ziren rendimentu altuko, eta, evolutibo dien horiek, eta, simulago pasatzen da, ez duna esan nahi, gutxio sufritzea ez da benik, Claro, eskalan aurrean, zazen egin, kontzientzia mailare altu da, Pentsatzet horrelako esperientziak, horrelako jendi ezautziek, incluso Bela Ramsey behan hitzek irakurtziek, horrek zehose hona ekarriko, ez? Bintzat ulermen maila bat, edo eta altaboz bat eukitzi, ez? Autismo dauken pertsona den egunerokotasunek. Guri asko launtzeigu, autismo daken pertsonak hitz dutenin bere egoerataz. Zeba, guri kostaitezaku, eta hori, bitu, luken azken hilabetetan hasi dela hitz egiten, bere barrutik ez, ni. Baina, karo, oinarte nitasun hori, bazeuken arren, nitasun hortaz hitz eitie kostaitezekon pilo bat. Gu benetan, ze pasatzen zaion burutik, zer sentitzen duen, eta nola ikusten duen mundua, guk iten deun inferentzia da, osea, ez da, gurea da. Benetan ez dakigu nola bizi duen mundua. Nik hemen etortzen ez azalpenak ematea, baina, hau da, nik ondorioztatu dute gauza bat. Orduan, beraiek hitz egiten dutenean, autismoa daukatenak, beraien egoerataz, guri, laguntzen dugu pilo bat, gure seme-alabak, edo gure inguruan autismoa daukaten pertsonak ulertzen. Oso importanti da. Eta nik askotan esate joet, itzein favorez, itzein kontau ze, eta daukat baita ezagun bat, ja desente handi, heldu bat, eta beti esate joet, galdetzei jotari ez. Hau ze, besti ezer. Hau pasatzen zan da, nahizunin, emangote zure semita nik esplikako jot, beradinen nola sentitzen nintzen da. Eta esatezu, eske oso importanti da. Oso importanti da, da kemena gaitasuna hitzeiteko eta begaitaz hitzeiteko, bere egin burutaz hitzeitea. Bukatzen juteko. Ta asko jin gaudela aprobetxaute. Nik bakit ikustezula, zenik ikustet. Nire balkoien dago. Baina asko jin paseatzen jute almazea ikuste juzu. Balkoiko marea urdinan bandera hau edanak. Ze sentia azte burrek? Besa, indako lanan, oroitzapena ez, indako lanan reflejure bai ez, lana handile da batzetik baita. Eta bati bat, herrien babesa, gu marea urdinako trabesia intzanin, ezkenun espero, are izan zan,
bueno, eske, olatu, erraldoi, osea, milaka pertsona, ni gogoratzen naiz, Hondarribin bukatzen zanin, gu jungila lehenengotako guta gautenako, gurekin zeuden batzuk, Jimmy eta konpainia. Eta gogoratzen naiz, goizetik ja familiek, askituko familien, nik ez niluna ezautura egiten, juntzi lagun pasa, Hondarribira, guri, gero ongetorri aiteko. Osea, arezan, herrien eta bezala Azpeiti, Askoiti, hori, zinguruko hainbat jende, eta ordizitik baita juntzan jendie, eta zan, ikaragarria ikuste genuen da, zen sinistuta, eta hori gero horrela izan da. Antolatu dan guztietan, gauza guztietan, bueno, izugarrizko apoio aukideu. Oso abestuta gaude. Bai. Azkenengo galderi, ja terreno pertsonale ematet, baina, bueno, hau igual familira emango ez, ikuste jut zuen Instagrameko bideuek, WhatsAppeko estaduek, inbirizano bat pasatzen nekane, hainbeste viaje, buzeuk, bisitak, museuk, kiston inbirize pasatzen. Orduan, azkenengo galderie normalea norbanakoa ematet, baina oingontan famili unidade emangoet, ze geratzen zaizu egiteko? Edo zer da guztia hola aurrea behire betxauta? Bueno, nik rekonoziuko izut, pertsonalki oso nekatuta nahola, eta refleksio momentu baten nahola, leheno esan izuten bezala, eta momentun pixkat, hori, ritmo jetxi, eta pixkat barru hobei da jarri naizela, azkeneko hilabetetan, eta momentun, hola jarraituko dela. Mendik bolada batea, ez dakit, baino oin momentun, slow life, esaten bezala. Bai, asko indeu, eguneko egunean, biok, eta, bueno, oain tokatzea pixka deskantxatzea. Baino, bai dauzket, bi espinita, eta horiek retomako ditugu, behintzet, arlo pertsonalean, bata da kultura mailan, iruditzezat, hor dau fundazio bat, ez dakiten esan daiketen, baina ustetela da Fundazio Music for All. Da fundazio bat, nun behaiek parte hartze ben eventu guztiek iteitu inklusibuek, eta gaina sensibilizazio saiotxoak ematen dituzte, eta esatetenen inklusibok iteituela da, beraiek ematen debe materiala, aniztasun funtzionalak eben pertsonak behar debena, plataforma legago jartzeitue, kontzertu guztitan, ikuskizunetan, gero jartzeitue, bakoitzek behar dituen gormutuak musikaz disfruta dezaten, motxilak, hor dauden errekurtso pilo bat. Guzti sinisten ez deun Euskal Herri hontan, esan nahi ez deun benetan sinisten gure potentzialean, batzutan iruditzezat, bai behar da. Musika eta kulturan olako egokitzapenak itea. Olako asoziazio bat, oso sortzea, nun evento guztiek egokituak izango diren. Eta egokituak, bai sarrera erosta jute zeanen, ez? Eske egon naiz asoziazionek antolautako kontzertuetan, eta sarrera erosta jute zeanen taldea galdetzen zu, beharko dezu egokitzapenen bat, eta zein. Osa, sarrera erosten dezu. Ona. Oso ona da. Eta ni ona ez lukenekin, eta dauzkezu pertsona zuretzako, komunek ondun, dana jartzizkizue, behar dituzun gauza guztiek, osea, mi maiteitue pertsonakera batea, eske fascinauta geldiu nintzen. Aurrek urten izan zan lehenengo aldia, deskubritu nitula Almerian, Arde Bogotan kontzertu batea jonginen, eta izan zan un mimo, un cariño, un respeto, eta gaina, hori, behaiei irtetzi joan zoze dela, osea, eta orduan, hori da espinita bat. Euskal Herrien olako zoze sortzea, ez? Junbar dezun bakoitzeko, galde guardezu, imei bialdu bardezu. Egokitutako lekuak egongo dira, eta karo, egokitutako lekuak gulertzeitugu, hori gurpildu holaxe biltzea goindik. Eta orduan aldain bar da simbolioe izan bar da oindan berrile, aniztasun funtzional oro biltzeituen hori dela, ez dakit ikusten pertsona bat bezala, simbolio berrile da, ez da gurpildun ofiziala aldain da. Haitu fijako naiz? Bai, eta importante daia hori aldatzen juti, ez? Bai, kotxea parkatzezunin, adibidez dukeneke badauke mobilidad reducida edo badauke bere txartela, ez? Bere egoera kala eskatzeolako, batzutan
eukitzei jolako, olako jarrera ez egokituak, eta orduan, behar dezulako kotxea gertu ukitzea, ez edo. Hori, goendik falta zagu, giro hori itea, ez, eta guri pasatu zaigu sala batea jutea, nun, eserlekoak libre zeuden, eta karo, sarrera arruntartu behar dezu, ze bestela enbartzea deitzen, behitu sarrera hau erosidet, orain egokitua izatea behar dut, eta asientoak libre eta ez ulertu kontzeptua. Eskibeak ere badauka txartela, osa horre xeri leike, eta asko zobeto dago, zeben zauzatik dira egokituak, lehenu irte leikezu, daude, pentsatu da dauden aserlekoak dira, ez, zer pasatzen bada, azkar irtetzeko, eta hori da bat, espinita bat. Eta bestea, lehen esan dizutena, zaintza, ez izatea hain borondatea edo ez hain bolondresoaren menpe eta egotea eragileak herri guztietan, nun zaintza inklusibo hori iteko ordaindua izangoan, zeba izan behar da zaintza ere beti borondatearen menpe daun zehoze, eta ez zeba igandetan egon leike talde bat zine emango itxula 10 pertsona eta zeba pertsona bia izintzaile behien soldata ordaindu, ez? Eskezetu ulertzen zergatik, ez? Borondaten eukit lezakezu, baina baita ere bizien behar deudanok, ez? Esan nahet. Eta hori die, 2 puntuk pixkat, nahi arlo pertsonalean gelditzen zaizkiten egiteko. Eta familia bezala gozatzen jarraitzea. Eta gu indarra daukeun bitartin, Lukeni eta Albai, aldeun eta bizitza martxosuna ematea. Nekane, benetan eskerrik asko tortzeatik, nire herritar favorito honetak guztiat, eman bezarka da, ez du bat etxeko da nahi eta elkarteko da nahi ere bai. Animo asko, jarritu bizitzen, gozatzen, eta larrikatzen ere bai. Bai, eskerrik asko Inigo zure hitzeatik. Zuek ere, zure eta zure familia oso maitatu azate gure txin. Zerrakizute. Eta eskerrik asko zuri, okera emateatik. Mucho handi bat, ongo bea.